Kaixo, estrategia berri bat aztertzen ikasiko dugu gaur. Estrategia hau askotan enuntziatan bertan eskatuko zaizu. Gelditu apur batean bideoa eta irakurri ondo enuntziatua. Badakizu ikur hauek berreketarako erabiltzen direla adierazpen bat lerro batean idatzi behar dugunean. Agian horrela idatzita errezago ulertuko duzu. Noiz erabiliko dugu induzio metodoa? Hau bezalako formula bat N guztietarako betetzen dela egiaztatu nahi dugunean. N horiek zenbaki arrunta direla suposatuko dugu beti. Ze prozedura jarraitu behar dugu induzio metodoa erabiltzeko? Lehenengo kasu errez baterako betetzen dela egiaztatuko dugu hasieran. Gero, suposatuta N-erako betetzen dela egiaztatuko dugu N-1 kasurako ere beteko dela. Problema honetan, kasurik errezena da N berdin bi denean bat gehi bi karratu arte izango genuke. Emaitza bat gehi lau berdin 5. Eta formularen bigarren atalak zenba balio du? N esan dugu bidela, bi bider gehi bat 3, bi bider bi gehi bat 5. Eta hori dena zati 6. Emaitza, simplifikatzen dugu, 5 da. Beraz, betetzen da. Hurrengo urratsa demagun, N-erako betetzen dela. Beteko alda N gehi baterako? Bete behar bada, horrek esan nahi du, bat gehi bi karratu, gehi 3 karratu, gehi lau karratu, gehi N karratu eta gehi N gehi bat karratu, berdin N gehi bat, bider N gehi bi, bider bi aldiz, parentesin artean, N gehi bat N-eren lekuan, gehi bat, eta hau dana, zati 6 bete behar dela. Egia alda berdintza hau? Badakigu honainoko baturak N bider N gehi bat bider bi N gehi bat zati 6 egitetik ematen duen emaitza berbera dela. Horri gehitzen badigu N gehi bat berbi, honen berdina izango da, gara dezagun espresio hau. Batu gai honetan eta bestean faktore komun bat daukagu, N gehi bat. Faktore komun atera dezakegu eta barruan segeratuko litzaiguke N bider bi N gehi bat zati 6 alde batetik gehi N gehi bat bestetik. Beste atalean N gehi bat faktorea zer ez dago biderkatzen? Alde batetik N gehi bi faktoreaz eta beste aldetik bi N gehi 3 faktoreaz eta hau dana zati 6. Hau eta hau gauza bera da, ezkerraldeko atalekoa garatzen badugu, izendatzaile komuna egingo genuke, eta hemen izango genuke bi N karratu gehi N, talde honetan 6 N gehi 6. Guztira bi N karratu gehi 7 N
gehi 6 zenbakitzailean zati 6. Bigarren atalean, biderkaketa eginda, bien ekarratu, gehi lau n, gehi iru n eta gehi 6. Eta hori dena, zati 6. Beraz, gauza bera daukagu. Frogatuta dago atal bat eta bestea berdinak direla. Orduan, betetzen bada n-erako, n gehi baterako beteko da. Ondorioz, n edozein zenbaki arrunt izanik, propietate hau beti beteko da. Eta zergatik hori, baterako betetzen denez, birako ere beteko da. Birako betetzen denez, hirurako ere bai, hirurako betetzen denez, laurako ere bai. Eta horrela jarraian betetzen dela konprobatuta daukagu n edozein zenbaki arrunterako.